Ba, aste hontako Tolosaldeko atariaren astekariko gai nagusia Galtzaundi Euskara taldeak hartuko du. 27 urte betetzea da abenduan, baina etapa bati bukaera eman eta beste bati astekotan dira Tolosako mugak edo nolabait alde batera utzi eta Tolosaldeko 28 herrietara zabaltzeko asmoa dutelako. Igor Agirre kolaboratzailea Mikel Artola zuzendaritzako kide berriarekin eta Imanol Artola Galtzaundiko koordinatzailearekin hizketan aritu da erronka horri honen inguruan. Eta baita Galtzaundi Euskara taldeko lehendakaria elkarrizketatu du Xabier Saizar. Bestetik, Udaberri Dantza taldea 60. urteurrena ospatzen ari da eta 60 urte horiek biltzeko dokumental bat egin dute, Aulkien Kulunka izena jarri diote, eta bertan 60 urte hauetako partaide ezberdinak elkarrizketatu dituzte. Topiken estreinatuko dute ekainaren 9 dokumentala. Eta iritzi emaile latinetan berriz, Urai Iturralde, Itxaropen Aurkiola eta Amaia Goikoetxea ariko zaizkigu, eta aste honetako bertsoa Iñigo Gorostartzuk bota digu.